Hilario Arbelaitz, egunon. Egunon. Etxe honetan bertan ikasi zenuen sukaldean, Ama Maria eta Izeba Angelesekin, eta hementxe hartuko duzu erretiroa astebete barru Zuberoa jatetxean. Ze sentsazio duzu? Alde batetik tristura pixka bat. Hemen jaio ginean, hemen bizitu gea, hau izautu dugu baserri bezala, ez jatetxe bezala, geho atxa hiltzenian, amak esan zigun, estudiatzi utzi eta itxatorri batzute, zu sukaldea, eta handik urtebete Eusebio jangelara bakotxa bereto gilean, eta orduan amak santakua egiten zen txistikin gabe, eta orduan txedea 52 urte pasadia, hori gertatu uzkoztik, eta alde batetik santzitu pena pixka bat, jaietoko itxiak, beti maten du ziberra hori, eta gero alde batetik post pixka bate bai, beste bizitza bate badola, zeiatu geha alden guzian hemen neoten, profesionalak izaten mundu hontan ez da inarraxa, nahiko ofizio nahiko gogorra da baita ere, baina zure itxia da, eta sentitu goea pozik indugu lanekin, nahiz pixka bat nekia izan. Etxe honetan hasi eta bertan bukatzeak, pentsarazten dizuagian hor kanpoan zerbait galdu duzula? Nola lanpetu egoten zen egunero, eta nik sukaldia neon ezan dunaz, pixka bat arduraduna dena naiz ekipua bazterrian nahikoa izan, normalian ez du gehiagi pentsatzeko demorik. Nahi baldin batuzu gauzak zu nahizun bezala egin, saiatu bertzea ez, eta askotan, zaten den bezala, sakrifizioik gabeko lanik ez da askotan ateratzen ez, eta lehengo denbo batian gure atxaketa esaten ziguten ez, nola berden, sakrifikatu, ingabe ez dola ezer, aurre atera berdela, eta sentidu hortan saiatu gea, eta demo gehiagi ez dut pasa beste aldi hortan zer nola bizitzen den ez. Uan momentu honetan, egia esan mentalizatzen nahi naz, oso gogoz, askok zaten hautelako oso bizitza hona dela. Eta, adibidez, ni ondo nintzen 10 urtekin, semina joan ondo nintzen 4 urte, eta nire kursuko guzileak askotan topatzen azbeekin, eta guan dela 10 urte ja denak jubilatuta daude, eta bakarra ni ustez ni naizela, eta ez da paisan bat nerekin batin bukatuzuna, egon duzenan beste denak ja hortxe dabiltza, ondo bizitzen zate dute, baina, nik benta jabat hartzen dute da iri. Ni minun zarzuk ikusten dutela. Igual zango da, eguneroko lan honek bat egukitzen jola pixka tenseiun, eta horrek gaztetu jendula bat, ez? Hilario, Ama eta Izeba aipatu ditugu, eurek irakatsi zizuten sukaldean, eta maitasuna eta mimoa ze importanteak diren. Halako lanbide lotu batean, emaria agortzeko ere izango da, hainbeste urtean, ez da zure kasua izan, nola utzi diozu, pasio horri, hainbeste denboran? Hasi ginean, hasiera batian, segurazki, normaltasun eta gogo gehiagik gabekin hasiko ginen seguru, itxian bai. Baina guk beti itxian zantzan dugu gure amak eta baserrian, eta orduan ama guziak, normalian etxian oso jana goxua egiten zutela, ez? Eta, gauz gutxikin oso plateronak eta oso nik uste abarestasun askokin gauz gutxikin hain oina ateratzia, ez? Eta, hasiera batian, urte batzutan, urte gutxitan, jugun nintzen, amak itentzunakin segi eta ikasten, hasi nintzen, inongo eskolatan nintzen egon du sukadaritza ikasten, eta harrekin hasi nintzen. Eta geho, handikan 8 bat urtearo torri zen Iturriako Ainoa, erritikila, iparralden da gauna, Iturria jatetxia, eta hotela dakate, eta torri zen behin bazkaltzea nire izan batekin, eta esan egon, nahi, Moriz, gustatuko like, sukalde bat nola funtzionatzen denik ikustia. Nik amana bakarra ikusi dut beti, eta zeo zer ikusi gutxinin. Platerek ikasi bino gehiago nahi nuen funtzionamentua sukalde bat, nola eramaten zen. Eta, hain persona hona da Moriz Izabal, eta bere Andria Maritxure bai, eta santziaten etorri nahi zunian goetxea, eta jan ondun izan, ezango da, bandela 40 bat urterola, 3 aste pasan etxun beren itxian ikusten, eta hantxe begiak erekizian, eta esan nuen, nik hasi berdut, beak egiten dute euskal sukaldia baino frantzesa, parralden daude, eta nik horriz, nik ingo dut nire haman sukaldia, pixkan eguneratzia. Asmo hori hartu nun, horrekin torren izan. Eta gero baita ere sortu zen, euskal sukalde berriko lagun hoik nola hasi zian, gu baino lehen oztikan, eta haike ilusioa sortzen zuten, irakurtzen zenian gauza asko, egiten nahi zin, eta nola alkartzen zian taula, eta
urte bat aietu zen, Ainhoa Niondoren, eta geho gourmet revistak oloko batek atera zigun gure hasi ginenak gauz berriak egiten, adibidez Atingibelan platerak gaur egun hemen hain platerak zuberokoa dianak, garbanzuko nintakoa eta azakin eta intakoik eta pixkat maten dute, garbantzua eta azakin ez zule homer, baina India historikoak itxiontan, adibidez. Hoi ikusi nun nola lan egiten zuten, Atingibelekin adibidez Ainoan. Eta ni hasi nintzen berdin egiten ez, baina gutxinin berritzen haman sukalde hori. Eta gaur egun platera bat da zinkendua dena, ez. Eta geho, revista horrek egin ziguten elkarketa bat Martin Andoni eta geho Carlos, Pedro eta Juamari eta sokatira bat kontxan. Eta hor sartu ginen ja behakin batian. Eta beste asko atera intzian, eta handik aurrea munduan zehar asko ibiliga alkar, bazkari asko maten, hiri askotan zer egiten eginean, nola aldatzen aizen sukaldia, eta kanpuan hoi ikusi zuten, eta urtiak baso ondoren, frutua da zenbat atzerrita hartotzen den, batez ere gastronomian atzetik ganez. Eta horrek launduzun, zenbait momentutan nahiko gogorrak izan duzinak, sozialki politikoki itola, orduan jendietzen hainbeste arrimatzen kamotikan. Eta sukaldi honekin geho lasaitu zenin pixka bat, bere frutualen santuen bezala ematen hasi da, eta ikusten dugu geokrisis industrialio izan duzen, gabetik goizteak elitu ginean komedoria gutxak, lehen beti jendia korbatak egin zeon komedori guztia bete eta egunero, eta orduan hasitzen industria turistiko nizaten joten hoi, biharren pandemia bezala, eta hasitzen pixka buelta marten eta balantza berdintzen, hirugarren azandu dugu COVID famosu hau, hiru pandemia pasatuko 52 urte honetan, baina egindako lana nik uste frutuak mantxula eta pena balio izan dudula. Eta adibidez, estatu guztian hemengo sukaldian egin den lanai kopiatu jote, eta gaur egun nahi dia lan zen, igual gu baino gehiago, eta horrekin izaten jotet kontu zibili, hemen kanpoko gai dela, eta gu, ez dakit, atzetik zaitzen egin arrastu horrei. Badukozu, sentsazio hori, pixkatxo bat pultsua galdu ote den? Bai, adibidez, zenbait jendekin, enpresakuakin, eta hola jotzen zen egizketan, eta hasten dianean, guan dela urte batzuk, jatetxe honak asko zauden, oso honak, eta hotel honek etzeon, tuan berriz hotel hon asko do, eta eskerrak horrekin ja zatu garindu dugu, eta esan joten, ez dakit, hotel asko zango txugu oso honak, eta pixka gastronomi mundu beste egun jetxiko, eta zalantzoi bado, eta nik uste kezka guan sartzen nahi dela baita ere instituzioetan, eta kezka hori aurretik aspaldian zaten eginean, atzeko jendiak igual lagundu inbertzaiola, ezin dela galdu arrastuari, eta nik uste momentu honetan ondo zerbait pentsatu berdela, guk ez da euskitikan bizi eta gastronomia zerbait ez da jana bakarra, ekonomiare kartzen du, mundu guztitikan jende oso izagunare bai, jendia diru utziko dunare bai, eta nik uste zerbait galera handia izango litzakela horrei ez eultzia. Mai honen bueltan, ordu batzu barru, beste bazkaltiar batzuk hariko dira, patxadaz eta gozo bazkaltzen, gu orain zurekin hizketan ari garen bezala, baina sukaldean, imaginatzen dugu, tentsioz biziko duzuela, ez? Kozinatzen ari zareten hori guztia. Nola lortzen da, oreka hori, bateko tentsioa eta gero hori patxadaz eta gozo zerbitzatu eta jatearena? Beti izaten dute gure ofizioa dela egunero, eta ez egunean bi bider, guardi eta gauian esamina bat pasatzen dugula. Jendia tortzen da disfrutatzea, eta guk itintegun platerak abar gustatzen zaion, eta askotan naiz aurretikan izaunak izan torri dilako bemine gehiagotan, beti dakate sensazioa, beti gusturat ondo atera barutela, eta ordoko oso profesionala bertzu izan, eta egon bertzu sentidu guzilekin, eta tensioa ondila da. Beti gogoratzen az behin, ondela urte asko, Asier Etxeberri egin zuen programa dokumental bat, gure ofiziotik aparte ez egiten genuen, jolas eta hola, eta nik zaino pelota eta hola, eta gero behin torri zen guardi batian grabatzea sukaldea nahizulako irudia ikusi ez. Kamarak 10 minutu pasa eta martxa intzun. Sufritzen aizela, bea ezin zula aguantatu, ze tensioekin egiten zen lana momentua. Eta adibidez, horrek pixka bat kulpare badu gue sentidua karta nola dakagun. Jatetxe hon asko daude eta igual txuzte 3 izar askok, ja egiten dute menu fijo bat jende guzti jantzat. Eta menu fijoak naiz platera asko izan,
eta zenbat jende dakazun jakinda, badakizu ze prepatu bertzun denetikan. Ez zaude zai, nahi maila honek ze eskatuko nau. Menu eskatuko nau daztapenakoa, eskatuko nau kartea 5 gaur desberdin erdizka, eta gara, guk joku egin dugu, baina horrek lan asko du. Eta horrek ikutzen du tensioa. Zuk dena prest daude, eta horregatik aurretikan jendia hasten den bezin importantia da, aurre egiten den lana, dena ondo prest ikutzia. Gio zerraterako den eta zer eskatuko egiten, momentu izango da. Baina tensio asko sortzen di hor. Horregatikan ez da erresa, ondo jamatia. Asko zerresuko da, dena menu oso ona, baina dena bakigu ze jango duten. Ez da pentsatzen nahi berrikan, ze eskatuko diguten. Eta guek, sentidu hortan, nik uste garrantzitsua izan du dela jendean hori. Dena den, izan dira eliteko sukaldariak presio horri eusteko arazoak izan dituztenak eta baita eutsi ez diotenak ere, ez da? Zu nola eutsi diozu? Buruan sartuta nire lana hoi dela, eta hola inber dutela. Ezin naizela egon pentsatzen, askotan adibidez, udara hontan, nekin bikote bado, 20 urte bate, bestik 10 urte, elkarrekin, ume bat zandu dute, eta 4 hilabete udara guztian, oporrek zandu dituzte, urmia zandu dutelako. Eta azken finean zuzaten zu, nik ezin jot san jendiri bi gutxiokin ozela aur bat izan dutelako, nik erabaki berdut, nola soluzionatu problem hori. Eta, azken ninda, nik tope ikonaz beti, nuan gehiago, eta besti denake, jarri bertiut pentsatzen, oik falta dia, baina oik gabe atera berdau. Hemen mailan jartzen denak, arazo hori beretzat ez da ezer. Niretzat ondila da, baina arrek ez du enteratu ber, arazoi badakatela nik sukaldian momentu honetan, ez? Eta hortako, jamertzu, sentido guztitan, egun guztia. Telebista piztuta ere ez, noiz nahi eta non nahi daude sukaldaritza saioak, hainbesterako informazioak ez aldu nolabaiteko saturazioa sortzen? Edo ikas dezakegu zerbait benetan telebistako saioetatik? Nik honea eskolatatik tortzen dinak, gastronomiko mutikozko horrek tortzen dinak, lehenengo gauz esaten jote, zer mastertxe gustatzen zaiote? Bai, zaula hori da. Bueno, pues aztu. Aztu, porque hau beste mundu bada. Hau uneroko lana da. Ura da, show bat telebistirako, iongo dina 12 ordu prestatzen, eta ordu betien botuko dute ez egiten den. Hau ez da hola. Eta, zuetza segulan junzaten hauteara, ez 6 bider torri dian ere bilarenak, eta oso launatxutan daudenak. Baina esaten jotez ez nola gustatzen. Gure ofizio ez del hori. Hango bronkak hango zea, show bat del hori. Eta hemen askotan tensilua eta esan berda lanak gogorrin berdila, eta askotan serio esan berdia gauzak, baina humanitate batekin, ez? Eta ura da beste gauz bat. Eta azkenian, 2 egun pasatzen jutuzte, esaten dute, buftu seguzik garrekin. Hombre, esketa horretan, programa hoik, igual gaztiari animatzen jote sukaldian sartzea. Baina gero realitatea, jatetxe batekoa, ez da telebistakoa. Gura beste mundu bada. Euskal Herrian jateari eman izan diogu beti garrantzia, eta geure burua bintzat badugu kriterio duntzat jateko kontuetan. Dena den, somatzen ari gara gero eta gehiago, etxean kozinatzeko ohitura hori askok galdu egin dutela. Eta batez ere juntadizoak dauderean eta lehen otordua prestatzea izaten zen, arduraz egiten zen zerbait, eta orain sarri xamarren zuten dena da, ez du berezi denbora galtzeak, ekartzen digutena ederra dago. Hor, zerbaitetan etena egonda? Gauz bat gehiago galtzen egana, sentido honekua, janarian eta mailan inguruan, gauz garrantzi askokoak izan du dira profesionalki eta lagun bezala eta famili bezala. Nei irutzen zait, mailan inguru matian eta Bazkaiko show batekin, beti ere, animo bat diversioa elkarrekin gaudenian, askota ze hobia dela, ez beste modu batera. Baina pixka bat galtzen nahi da baita ere, eguneroko janari hori etxian egitea. Eta guan, lehen etxeon, hainbeste etxe saltzen dutenak, sukalde eta placer preparatu horiek, eta, karo, jendi azkenin iten da, pixka sabartu, eta esaten da, gaur honekin ez dute inberrik antola, eta pixkan uzten joten zea. Hoi da, gauz, garrantzia handin bat Euskaldunan artean izan duguna, oire pixka bat galtzen nahi dena. Ez du zango eunetik egon, baina, portzentantzia iotzen nahiko da. Eta beti gure ohitura esan du da, eta gauz bat importantia, esaten den bezala, bate minio gehiok,
euskalduna bakarra dira, bazkaltzen nahi dila, eta bukatu baino lehen, hasten dila hitz egiten, gaur eta gabian zea falduko dugu. Horti pentsatu ze aldaketa heldu den. Aldaketa, 50 urtean, zer horrek ere esan duzu, asko aldatu dira gure jateko ohiturak, baina aldatu dira merkatuko produktuak, aldatu dira baita inguruan dugun eskaintza gastronomiko ere. Zure amak eta izebak, ez dakit, sukaldean kurriarekin ikusiko bazintuzte? Nire amak torren itzanean Ainoatikan, hasi nitzanatin gibelak eta egiten, eta karo, haikatik gibelak intola ez zuten lanik egiten. Igual, untxia eta arkumin lepuak, eta eti gauz gutxi balio zuten gauzak, eta bino, hain goxu egiten zutela horret izan dut ze balore zakaten, Andriaik denak. Eta hasten itzanin, karo, usaila desberdina da. Atin gibelankin egiten den saltsak eta oportukin egiten dina garrentzat, eta guan gaina eguarritan gaude. Eguarritan ze famatu izan du den atin gibela, oporto eta matxakin, eta guk sagarrekin egiten dugu, eta hola ez. Eta arrezaten zuen, ze gauz desberdinak egiten din. Guan, ez? Nik, karo, arregetzun oiturik gauzo egiteko, eta bueno, azken finean, eskualdiak evoluzio bat berdu, eta nik gehien bat harrapatzen dutena, izan du da, evoluzioa asko izan du da, baina askok alere harrapatzen jote handikan, gure aman saporeko saltsak eta adibidez gisatu bat egiten baldin bada, hain goxu izaten zen bezala leheno, alderantziz, orain ez da hain desberdina. Adibidez, platera bat jartzen denean, oso desberdina da, presentazioa ez du zekusilik gure aman garaikua, orduan platera hone izan da nahikoa zen, oan berriz, platera hori beha, albaldima da, ikentzu, pixka bat harintxio, oan ez da lehen bezin fuerte jaten bazkariak, ez dira lehengo posturak, baina azken finean, oik hartzen baldima duzu, jende asko, oitua dona, hemen ningoa izan dudelako, ekartzen zu, nahi gabere, esanez, hemen dago produktu bat, hemen dago sapore bat, eta nei zerbait esaten naute, aspalditikan, ez? Eta, bueno, zugura nik uste parte bat izan du dena, eta anedota bezala esango dut, hori izan zian, Londrestikan etorri zen emakume bat, Sotebi arduan subastatako zuzendari bat, emakume bat, atertzikoan zantzian. Etorri zen uan dela, jutentzea Singapurrea zu afai bat matea jutekoa zatan, izan nion. Ez, eta zu nola dakizu, izan nion, eta zantzian, ona etorri zen, han Hotel Mandarinen kongreso bat ikentzula, eta nahi zula Estatu Espainiako 3 ardoik onenaki, Mega Sicilia, Pingustoikin, bazkari bat eman. Eta aukeratu du zuruk ematia. Eta nik ematia, eta zergatik. Gugan dela 6 bat etorri ginen honea, tingano beltatxo bat, eta nire zantzun, martxan jartzen zuna, aber juten dian horiek. Eta justo hemen zaten da urtero elkargi egiten duen junta bat kursalen, eta bezpean konferentzira tortzen dinak eta denak, egiten dute hemen afari bat, pixka bat omentzen jote sentidu hortan, eta 25 bat urtean indute, eta zan jo, ez dut posible jun, egun hori dakagu, eta nik kanpo ezin azkun, etxekuak urtero tortzen dila, eta horrekin bukatu zen, eta azkeneko zango izut, zuen itxian, 3 gauzik finte harrapatzen jut, abai, zer, janari jabat, 3 izarretan jamundu guztien, nahiko dinamika beha dabil, eta hola, eta zuen dagaztu sukalde desberdina, gusto desberdinak, eta dagazut, eta jatetxe askotan, inglesa bakarra itzaiten da ja, mundu guztien, eta hemen bai, zuen itxian sumatu dut, zuen hizkuntza, normalian, eta jende asko itzaiten du, euskaraz hemen, erdera ze bai, eta inglese ze bai, porque gaude hemen kanpoko jendiak, baina zuen etxian entzun dugun bezala euskera eta janari desberdina, ez du topatu, hainbeste urteetan munduan bila eta bueltaka. Zantzian, bueno, zerbait pena balio du nahiten nahi gaur duan, gutxen kontzen nahi gaguri hai. Eta gero dena izan da oso etxekoa. 3 nahi aritu zarete elkarrenekin lanean, Jose Mari Gaztena ere sukaldean, salako arduradun bezala Eusebio. Hainbeste urtean elkarrekin harmonia honean aritzeko, zein da sekretua? Sekretua, bueno. Harmonian aritu bazarete. Aman, enkargoa zango da. Bai. Gure tensiluak eta gure istiluak izan dutugu, eta batez ere zerbiztiluko garaian. Beti izaten da, sukaldia eta salak eta zaten justela tikiamikak, eta bueno, hoi egia da. Baina bukatzen denean, ja bukatua gelditzen da,
lan antesilua da, presilu hori ala izaten da, hobeto nahi dugulako denakin, bai kanpo jangelakoak, bai sukaldekuak, bai zerbitzaileak, eta, bueno, sentidu hortan zaten dira. Ezin dugu esan ez dela izaten, eta, bueno, eta pixka bat kaskagortzen badagea, ordu bat gehiago, osea, ja pasiak gelditzen da, osea, badakigu ala izango dela beti. Gaur, Garbuno baserriko zuberoara etorri gara, eta Eusebio lanean ari da, baina Maiaren bueltara zatoz zeu ere. Eusebio, kaixo, egunon, Egunon, berdin. Zure anaiarekin hizketan ari gara, eta zer. Ogitorri. Eskerrik asko. Zuere Hilario bezala, Eusebio, erretiroaren atarian? Bai. Ni jarraitu nuen, bakarri nola utzi nuten, beste diteirei. Alere, Hilariok esan izan du beti, sekulako konfidantza ematen diola, jakiteak salako arduradun bezala zeu zaudela. Elkar ulertzen duzue, begiratu txarekin? Anaiak eta biok? Anaiak minoko joa. Anaiak eta launak gea. Begiratekin nahiko dugu, ez du zein berrikan. Bate besti ze pentsatzen duen badakigu. Begira datenak ez dira berdinak, batzutan. Bai, batzuk zorrotzok. Jose Maria Anaia gaztea ere hirugarren hanka aipatu dugu. Zuen lan egiteko modua, elkarrena nola deskribatuko zenukete? Eusebio, nola lan egiten du Hilariok? Oso ondo, bueno, ni konfintza izugarri behekin, zugaldi zeateko den, beak uste dut, beak konfintza berdina dakala nekin. Bai, arrazoi du, bale. Gelan, ze gertatuko den, eta baita ere Jose Mari, gaur ezago hemen, minio behakin bai. Azkenin, puntu bakoitzian dago, itxeko persona bat, eta horrek ematen du segurtasuna baita ere. Hilario, Eusebioren lanari buruz zer esango zen. Nik gauzea, bakigu bakotxa betokilean tope egala, eta konfientza hori handia du, beak sukaldeko geni ikutzen du bezala, baita ere anai gaztina pixkatoan, unea torrezkoztikan, reposte munduan itzen da, bea uran dago, eta bea gelan bere Andria Arantxekin, eta, bueno... Andria onduan, dakara, 35 onduan, osea. Eta, bueno, horrek zeurtasun bat maten du, ez, lanena izan garailean, ez du askotan pentsatzen du behar nola dikustenan, eta berrondo haidian taula, badakigu arduranak daudela, eta, bueno, horrek lasaitasuna maten du baitere. Jatetxe bateko jantokikoa behin entzun genion sukaldari batik koreografia bat zela. Hori da pixka bat Eusebio zure lana, sukaldean hasitako lana, gero zuk hemen salan ongi errematatzea. Azkenin ez da jan bakarra. Bezeroari arreta sartu eta aldein bitarte. Hoi da, sukaldia, zerbizioa, tratua, diskrezioa, mintzat, zuera sartu eta aldein du bitarte, lagundu bertzaio, bai. Sartzen denean jendeak daukan jarrera eta irteterakoan daukana, bat etortzen dira? Bai, bat ez ere ikusten zuen irripara hori, horrek zuen, lan aneko jente ineu, guztu egin dugu, guztu galditzen ga, bai. Bezeroekin zuzeneko tratuan aritzea egokitzen zaizu, itxiko zenutela esan zenutenetik, jaso dituzun mezu eta deien artetik zer nabarmenduko zenuke? Zer erakutsi dizute, oie guztiek? Bueno, ikusten da, jendia erantzun dakusita, zerbatxo ondo egin dugula beste urtean. Jendia ja ez da galekurik ez bazkaltzeko, ez afaltzeko, tortzen da, bakarrik besarka da mate eta agurtzea urrutetik gane, torri dira, baita Korea eta Japonetik gane. Bertaino, hoi egitea bakarrik. Jakin da, ez dakatela ez hitza jartzeko aukerarik. Horrek hori unkigarri da. Olio larro jartzen zaizu horrek, bai. Bueno, ikusten duzu askotan zenbait personai oso garrantzitsua dina gure mundu hontan, eta oso izagunak, izango be, malkoakin joten diala, hainbeste urteetan torri dila, indutelako enpresakin, lagunakin, familiakin, eta bueno, horrek pixka bat asko, eta asko esaten dute, aio santan bani joa, beztu, eta gehiago ez dut aguantatuko, eta jun, eta hola, eta bueno, koreanoa eta koreako mutile honek sukaldien ondu zen 6 hilabetian, eta hau handakan jatetxe bat bi izarrekin, eta Nueva Yorken beste bikin, eta esan zuen etorren naizula, eta esan garen ez etorri, bori ez dakazuto gehiagik zertako, eta ez etorri, eta bueno, ez duen ezer santa hola, eta intzen azaldu, eta azaldu zen Don Perignon botela handi batekin, eta etorri zen zorriza, eta ez zintzen gelditu, halako 6 hilabetek hemen pasa, eta nik hemen zer ikusi nuen, nola egiten zen lana, eta zer egiten zuen, eta batez ere, oan dela 4-5 urte, intzun hango egunkarian Seulkuan, Bihorriko katean, zuberoko jatetxean argazkia, eta esaten zuen nik egin nahi dut nire Koreako sukalde zarrekin, Hilariok bere sukalde zarrekin egiten duna eguneratu,
eta hoi ikasi nun, eta horta ez ganula galtzen, gure zerbait garrantzitsua izan duen jaiozko oztikan ez. Eta, bueno, geho handikan biunea, japoniar bat, gauzbea, mutikua paregabeko mutik jatorrona, eta jatetxe aldatu indulauan, bestetuko bete jundela, eta torri nahizula jareki aurretikan, horrek hitza bine gehiago, negar bakarra jentzun, negar bakarra, eta esaten genuen. Eta urrungo ugunean bilek abio jartuta martxa, bakotxo betogira berriro. Eta esaten zu, joder, mutikozko horroikin ze oroimen eman duten, eta gauan hainbeste pasadia, eta, bueno, pues... Oitzuan gatik pena balio du. Sarik onena, izarrik onena hori da, zuekin ondo dinak, eta gaur egun hainbeste mutil gazte, Andoni, David, eta Kokotxa, eta, bueno, Alameda, eta geho kanpuan hor daudenak, zemat gaurko eunak, eta atzetik heldu din jatetxe famatuak heldu dinak, badakizu, zure txirik pasadila, eta, bueno, zerbait, eta oso eskertua daudela, eta, bueno, asko deitzen digute, eta etortzen joten gabeakin, eta hola, eta, bueno, hoi garrantzia handikoa da. Eta gero, batez ere, gure itxian zerbait baliatu baldimadu asko eskual herrian, eta, bueno, eskual munduan, zandu da pixka bat zerbitzuko mundua. Guk hemen daudenak zerbitzen denak, Zubio eta Arantxa, adibidez, gero beste 8 eta gero ardura duenak, denak erdilek egiten dute inglese, beste erdilek frantzesez. Erderaz dena egin dute, euskeraz denek egiten dute. Aldintza bakarra, euskera jakitea. Eta hori izan du da pixka bat, jatetxeetan pixka bat falta izan du den hainbeste jende etorrita, eta bueno, garrantzi asko pentsatzen dugu, hartzen dugula, gu gaude Oiartzunen egon da, eta gu hemen baserri bati, baserriko Oiartzungo zarrenin jaio, eta hemen beti eskueraz bizitu, eta hoi falta izatea pixka bat iruditzen zigula, eta bueno, igual gaurko gaztiak badakite denak, baina heldu dinak atzetikan, aberrezten joten pixka bat horreire, zerbait Londresko emakume horre esaten zuen bezala, zerbait diferentia badakazute, ez? Eta ez da hoi bilatzetikan, normaltasunez indiloko gauz bat, eta zure hizkuntza normaltasunez hartu zulako zure lanian, ez? Eta hoi beste anedota txiki bat honekin bukatuko, bestela, ni izketan azteman denet gelditzen askotan, Joan ginean Ardanza lehendakari zela eta Baionako Kamara Komertzioekin Antxon Lafon zuzendari zolan, 250 launei enpresako munduari bazkari bat mamertzaiolaan, haikin elkarrizketa bat hemengo jende industriako kintaola egiteko, eta joan ginean 8 sukaldari hemendikan, eta, bueno, manganion, esan gane, bueno, han ez digingo manatia eta ez eusokomia, han oitura da, gumino gehiago da, kate platero egiteko, eta emango jogu, inganon esala bat angulakin, geho lehatza saltza berdian, txangurro pixka bat, eta geho Xemari Gorrotxategi tolosakoak jaman zituen bere saxuk eta gauzak eta hola, eta zer eta geho bukaileran torri ziren protokolokoa, hango organizatu zuenak Pariskoak esan zuten, bueno, batek erderaz eta bestik frantzese ditzen bertzute, porque dago hemen embajadoria Madrikoa, erderaz, Pedro, Juan Mari, eta bestia, bezin zarrenak, eta Juan Mari, eta bueno, bestiak, inberdu frantzesez, eta bueno, hemen dago industriat ekonomikoko zuzendaria frantzikoa, eta inbertzute hola, eta izan, bueno, mutilak, guk lehendakariak intorri gatxuk, arrekarri digu, eta nik ingo eta aurrena, eta euskeraz. Etiteken luarteko erdilek. Erdilek ez gutxi jok. Aurreneko filako gemengu juntzinak, bai. Baina jana mandugu desberdinak, eta oso gustora zauden, euskal sukalde zarra mangan jolako, aintzako desberdina, eta berrila aintzako, eta nik eskertuko dut lehendakaria, han ondo dinaik, han mingo jote, eta hango frantziko dena itaula, eta munduko irik gastronomiko importantik ondinan, baina janekin batin, eskertu ingo dut. Eta txalo entzuten denak, porque gustutelako hizkuntza bat. Badagoela. Eta beak hainbeste golpekin dabiltzana bere hizkuntza eta horrekin, esan du, nik oin gabena etorriko ba. Eta esan ziaten eskerrak gotu ziken hilario, bai, hombre, zeinek eman digu. Atzo gabien bertan, famili bat horri zen, eta harrituta zela, denak euskera dakimula. Tristi da hori entzutia, Euskal Herrian, harrituta, gauz, aparta bat zela, euskera itzeitia denak. Bai, eskitsi honetan, bai edo bai, jakin berte. Besteak beste horregatik jaso berri duzue, Oharsoarrak saria ere, zuen ibilbidean zehar euskarak izan duen presentziagatik, eta Eusebio, argi geratu zaigu azken egunetarako ez dagoela tokirik, beraz alperrik hasiko garela orain deika, eta gozatu azken dantzak. Bueno, zeuru bai ez, alaina ingo txugu, beti bezala, guk lehenengo egunetik azkenea berdin jokatuko dugu, den amanez, beti bezala, bai. Eskerrik asko, Eusebio. Mila, zer zuri. Hilario, eta Zuberoaren legatua zein izango da? Bueno, hor dago beste arrasto
handi bat, gure semiak ez dute nahi izan, gure semiak pixka bat arpegira bototzen dut digute, zuek itxian etzazte hoten, antzaudete beti, taula, eta nola nahi zute hoitia, galetu gane jonin, zuek nahi zute tola, eta zantzuten, ez dugu nahi, eta, behak indute beste gauz bat, bere lana dakate, eta, gustora daude. Eta, guk hau itxitza ikua, eta pentsatzen dut, eta nahi dugu gaina, baten batek jatetxe bezala hartu eta zeitzia. Bada, jendia, bai sukaldariak, bakarka nahi dutenak etorri, eta beste gaur egun, hain famatua den, atzeti da bizan grupu horiek, diruakin, alkartu nahian, eta, den izan dugu bukatu arte inorrekin ez dugu leitzeingo, bakarra nahi genuke, baten batek zeitzia, eta ojala, pixka bat gure estilua zeituko balu, eta, nik arantza harrapatzen jot, bertan gurekin lanin aidinak urte asko daude, hartu asko dute, asko, praktikamente jadenak. Beak badakite hemen zeiten den, baina, gure bizitza haik egiten juzte bere ordua gutxi gora bera, eta, gu haik tortzeko ni gaurre ordu tardi lehenoztik aztenaz, hemen, lanian goizian, beak amarretan tortzen dira. Gu atzo ordu eta terdian juina, ordu eta izten dugu, baina, junta itxi eta dena, eta guan denak garrazkian nahi dutela eta hola, luzatzen da bizka, ordu eta terdian. Eta, beak, 11:30 gora ja martxa egiten dute, guru eta gau sortitan torri, eta badakite guk hemen oso lotuak egon dugala, beti hemen sartuta egon dugala. Eta beak nik uste gustora segituko lukutegela eta geldituko litzakela, baino arriskua hau ikusten dute, beak geldituzko hemen, igual batematek guk egiten dugun hauan imerko dutela. Eta momentu honetan horregatik. Eta badakite baita ere, hemen ondu dira emeste urtean, harrapatuko dutela, jatetxiak nahi dutenak eta nahi duten tokian, badakit atzetik da biltzala jende asko, ez? Badakitelako bizten delako. Eta, hoxe dakate, bere nahi pena maten nabalde batetik, badi hemen zemai jende oandikan gauza asko ingolitukena, naiz jende berria sartu behakin, eta gure ordez beste batzuk jarri eta aize egingo balute, baina ikusko dugu urtia bukatzen dugunean, izten dugunean, jasiko gaizketan nahi dutenakin gurekin harremanak jarri, eta, ojala, guk jatetxe bezala zeitzian nahiko genuke, kostatuko liuke zeitzia, eta, inguruan izango gu ere, baitere, ez du zaten lanea torri, baina, bizka bat, asilera batian errestu gauza. Eta laguntzeko prest. Halere, datorren astetik aurrera, Hilario, zesan duzu, sukaldea oso lotua da, lehen da bizikoa zara etortzen, azkena irteten, ez dakit, datorren astetik aurrera, beste proposamen gastronomiko batzuez lasai gozatzeko aukera gehiago izango bate duzun, hemengo ez eta atzerriko ez, ze planote duen Hilariok? Hasiera batian, ni baskulinarien patrono bezala sartu nago beste lagunakin, beste 6 sukaldarikin, eta gastronomiko kongresuak egiten dina zean 12 zean gazte izen, eta 24, 25 aurten Donostian egiten denan horren dunaz beti, ardura dunakin laguntzen eta gauza asko egiten, eta ponentziak egiten, eta faila ematen, eta dena, eta azkeneko hitza, baskulian hor zan haute, sorten dela, bajart nahi dute, eta ez tekazu, badakit gutxinin hor nahi dutela, eta baita ere tarteka juten geha gaztiari zeo zer erakustea eta hola, eta xemarik oizan hau, ez aztu, kontatzen dugu zuekin tola, eta momentuan buelta gehiagik ezman, pentsatzen dut zeo zer nire ofizioa eta gastronomiakin bizitxunaz beti, eta berdin ez da izango, ez da euneroko buelta mamerrikan, baina zeo zer bandikan ingo dutela. Ez duzu sekularaz horik izan, zure gaztatarta ospetsuaren, Bruce Springsteenen beste gustatzen zaion gaztatarta ospetsuaren errezeta emateko, baina sekretu asko geratuko alda, horma hauen barruan? Sekretu asko ez, orain iten nahi dinak badakiten nola egiten den. Nik dela 40 urte egin hori lehenengo aldiz, eta orduan zanun 49 garrenian etzela oso ondatera paretsu, eta 50 garrenian jatera zela, eta orduztikan errezeta hori do, eta hemen nerekin ibilitako batzuk bere jatetxetan egiten dute, Barcelona aldi hortan, eta jartzen dute gaina, Hilarion tarta, eta badia beste batzuk arpegi guzilekin ez dia inoiz zandu hemen eta jartzen dutela zueroko tarta bezala, eta gero asko zaten dute, baina ze ikusi dugunek, eta hola, eta ez dut esaten, ez mundu hortan ez da sartzen, lehatza saltza berdi eintzunek lehenengo aldiz, de gero pile batekin dugu denak eoztikan, eta, baina, hor iakusten eta ikasten duten gauzak daude geho segitzeko albaldin bada, ez, galtzeko eta gordetzeko. Nei
egite maldin baute, zuberoko tarta bezala, eta gaintikan ondo egite maldin baute, esaten dute, oso ondo, hori zerbaiteko balio izan du, ez? Enau, kezka asko maten horrek, eta eskatzen hauten nahi manitzen dute gaina errezeta. Plater pat nabarmendu beharko bazenu, zure ibilbidetik, zein litzateke? Bat motxa gelitu da. Bueno, ez dakit, bueno, tartakaztan asantzu bat, gaintikan jende ospetsuak sandulako, baina aurretik jende askok jaten zuen aurretik eta esaten zuten askok, guk jaten ganu aurretik bale, bai. Eta hola, bueno, geho, azken aldean etorri zen zineasta bat esan zuen, risotua jandut, atingibelakin, eta mundu janduten platorik onena jandut, eta zein zen, Donostira etorri zen Amerikar batuan dela gutxi. Eta geho atingibela garbanzuekin da pixka bat normaletik atera dena, betiko formetatik, eta hori da oso hainitxeko egin da, baina horrekin matin mutxurrak saltzan amakeak usizinak, Parisen oiman gendun, lehendakariak jongan honin, eta izugarri gustatu zioten zerbait desberdina, zelako, txokorran beti egiten dut, zerbait gisatua, pixka bat aman oroimenez, eta, eske badaude plater asko, adibidez guk produktua jokatzen dugu baita ere ze garaia gauden, ez. Adibidez eizeko garaia, eta erbilak, eta basauntza, eta usuak, eta, oidenak, zerbait, bat bakarra berestia zaila da, ilarrak hain goxuak azten dinin, malko esaten den famatu oik azten dinin hain platera goxu egiten dira belek hain hona dilako, eta ni beti izan dunaz, sukaldia esaten dut evoluzio hobio dela askotan, hain beste berrikuntzak, eta oan esaten dina, nik erdera esaten dut, falso risotto de kokotxas, o falsa kokotxa, eta nik naturala minio biek ez da aterako, laboratorioa gona zango da, baina naturala minio biek ez, horregatik nik uste natura inbertsaiola kaso, eta produktik honenakin jolasten baldin bazu, alako zerbait bazu, batez ere, Saporian. Hilario Arbelaitz, Zuberoa jatetxeko sukaldari, eskerrik asko zure etxean Euskadi Irratiko Faktoria hartzeagatik. Bueno, eskerrik asko zurire deitzegatik, azken emeste urtean ondori joan, lekin solasian izan dunaz zuekin 2 milioi gehiotan, eta, oportunidade matia, eskertzeko, izueri egiten zuten lanangatik baita ere, eta guk bezala segi aurrea, animo, eta, eskertu baita ere, hemendikan bezero guztiei etorri dinai, eta guekin parte izan dut dinak, oinbeste urtetan ez, eta eskerrik asko denai, eta urti ondo bukatu, eta alde nobetona azteko asmutan. Eskerrik asko, Hilario. Zueri.